Momentu honetan softwarea mundua jaten ari da. Paradigma hiperkonektatu baterantz goaz, nun informazioa, datuak eta softwarea edozein lekutan egon daiteken. Adibidez, Smart City kontzeptuan edukiko dugu dispositibo asko eta software edozein dispositiboan egon daiteke. Eta orain software autokudeatuta izango da. Zer esan gura dago honek? Softwarea bakarrik erabakiko dutela zer egin eta nola egin, noiz bidali informazioa ez gu lagunduta. Eta paradigma berri honek gure enpresentzako aukera berriak sortzen dauz. Orain arte ezin izan diren garatu produktua garatzeko aukera izango dute, eta orain arte ezin izan diren eskaini zerbitzuak eskaintzeko gai izango dire. Ikusten dozuenez, gure lana ez da batere erreza, hainbeste kode-lerro ulertzeko, garatzeko eta mantentzeko. Kode-lerro bat da prozesatzaileari emoten deutsogun agindu bat. Zenbat eta agindu gehiago, gero eta konplexuago, gero eta handiago eta gero eta zailago garatzeko eta mantentzeko software bat izango da. Momentu honetan egunero milioika kode-lerrokin harremanetan gaude. Adibidez, ascensore baten orain 1,5 milioi kode-lerro ditugu. Kotxe baten 15 milioi. Eta horrek mantendu egin behar dira. Ideia bat hartzeko, Googleko zerbitzu guztiak, Gmail, Google Maps, horrek 2 bilioi kode-lerro dituzte. Horrek danak inprimatu ezkero, 36 milioi folio izango ziren, eta bata bestearen gainean jarrita 3,6 kilometroko altuera. Beraz, teide antzeko altuera. Badirudi gure profesioa ez dela erakargarria ez gazteentzako eta gutxiago ere emakumeentzako. Langabezirik ez dekon profesio batez ari gara, eta garrantzitsuena gure egresatuei jakintza edozein arlotan lan egiteko ahalbidetzen die. Bai autoak egiten, ascensoreak egiten edo aplikazioak egiten sektore desberdinentzako. Gure enpresen lehiakortasuna sustatzeko daukagun erronkarik handiena hori da. Emakumeak eta gazteak erakartzea gure software ingenieritza egitera.